aurrak daramatzate urte batzu saskibalira jolasten, eta bueno, kirolari bultzatxu bat emoteko, nesken arteko partidoi bai, bultzatxu bat emoteko, eta bueno, elkarlana eta kiroltasuna sustatzeko bizkatzu bat. Hamabost urte daramatzagu saskibaloi txapelketa hau prestatzen. Aurten 74 taldeek parte hartuko dute, eta txikiek goizez jokatuko dute, eta helduek arratsaldez. Kaixo, hemen gare gastronomikoan, Bilboko Jaietako gastronomikoan, eta astean zehar 3 egunez daukagu gastrotxiki. Eta modu horretan, saiatzen gara haiek ere bai ikasi dezaten sukaldatzen edo sukaldean hasten modu divertigarri batean.